Espainierak, Europan, Espainia hizkuntza handia da, baina tendu sartu ezagun. Europan ez da horren besteako. Frantzian da justu, inglesan osteko horrengoa, eta gainontzean, ez da puntaren dagoen hizkuntzen artean. Ikusten dut hor dagoen Frantzian hartzen dago da, Eurobarometroko datuak dira, iruzpala urtekoak. Beraz, Latinoamerikara garrantzitsua da, noski ate asko irekitzen dizkigu, baina bere neurrian. Eremu horretatik batzutan, gure ikuspegi desitxuratu baten, pentsatzen dugunaren eta nahiz da munduko hiztunik gehientsuenetako duen hizkuntza izan, txinera eta ingelesarekin batera, geografikoki oso lokala, Ameriketan bai, eta Europako txokonetan. Hortik kanpo, ñabardurak egin bakar hasian, askorik ez. Ez Estonia sartu horretik beste bideo txoa jarriko izuen. Rekorda jarriko dut. She can hire. Goizean ikusalitzen dugu euskarazko azpidatzeekin atzo landu nituen, baina hemen ez dira kargatzen. Deno dakizu espainieraz, ez da? Minutu terdeko anekdotatxoa da, eta ia zeri buruz nabilen eta ulertzen duzu. She can hire. End of discussion, señor. Who wants cake? Yo quiero. Y uno grande, ¿eh? Mr. Lisman, what are you doing? Are you parenting? Yeah, but I told you. ¿Ana quién es? Buenas tardes, señor. Señora. Soy Liz Guzmán. Fui maestro de inglés de Ana. I speak English. Sorry. Ana is an excellent student. I'd like to see her continue her education, go to college. Mr. Guzman, of course we want Anna to get educated. We have already discussed that amongst our family, but we need her to work now. She can go to college later. Senor Garcia. Anna's a very special young woman. She got herself into Beverly Hills High School, which is not easy to do, and now she can go even further. There are all kinds of scholarships. I'm sorry, Mr. Guzman, but tomorrow morning she goes to the factory to sew with us. May I ask you, Mr. Garcia, just to please think about college. I'll think about it. I'll talk to my wife. One moment. I told you. Zergatik Karel Pipau? Esan duzu pelikula, dula 10 urteko da, Your Woman Have Curves, benetako emakume kurban dituzte, mexikar jatorriko familia bat Los Angelesen, eta pixkate identidade eta genero, eta horrelako gatazka batzuk eta ateratzen ditu. Eta hemen ikusi dugunean, ikusi zuen zergatik zen puntu interesgarri ditu zean. Estonak eta ingelesez ez da eran artean. Eta zen puntutan, nire ustez hori berezia, matematika reparatu dio. Are you parenting? Yeah, but I told you. ¿Ana quién es? Buenas tardes, señor. Señora. Soy Liz Guzmán. Fui maestro de inglés de Ana. I speak English. Sorry. Espainolez egiten dizut, aizu nik badakit inglesez, niri ez egin beste. Eta beste egin parkatu ez zintu ofentu. Itxurazko modu natural baten, erakostu dut zein den hegemonikoa dena, eta zein bestea ez. Guk PEN taldeetako kongresu baten, Puerto Ricokoak ekarri zuten ebazpen bat, Puerto Ricoko gobernuaren aurka naiz oso akordatzen hezkuntza elebiduna, baina nolabait ingelesa indartu nahi zuelako Puerto Ricon, ez? Eta nolabait mundu osoan
onargarri eta normala eta ateak irekizko lituzken bide badena, eta guztu Puerto Rikon mehatxo bezala ikusten zuten. Estatu Batuetako herritarrak dira, praktiken kolonia bat, baina ingelesa orokortze hori arriskutsu iruditzen zitzaien, beraien ondare latino, hispano horrentzat, ez? Hau da, esan nahi dena, eta beste anekdota txiki bat, justo Kariberen bestalde hor, Panama eta Nikaraguako Karibearen kontrako pasatzen da. Horko biztanleen berezko hizkuntza ingeles, Jamaikarrek kutsuko ingeles bada, eta hor Espainiera da hegemonikoa den, hau da, Pazifikoko aldeko eta hiriburuetako jende joten ere da, eta bertako ingeles hori ari da nolabait igatzen ari dena. Hau da esateko, hegemoniaren joko horretan, ez dela berez hizkuntza bat berez txarra den, eta gainera gaur eguneko ideietan egitzateke ikusiko, baina ezinbesteko dela nolabait zeurea indartu behar baldin baduzu eta lenplaino alartek esaten duen bezala, beste irekita gonda ere, zurea ordezkatzeko mehatxu den horri nolabait ere mugak jartzea eta asumitzea hori bera dela. Ez da berez espainera edo ingelesa edo frantsesa edo beste hizkuntza berez hizkuntza txarra edo mehatxua denik. Kasu zehatzen arabera, ikusi behar da, ordezkatzeko arrisko daukan hizkuntza dela. Eta horren aurrean, Estoniako mapa bada, eta hemen erakusten du Estonian errusiera hiztunak non dauden. Ikusten duzu oso lokalizatuta daude, iparreki aldean, muga horretan, eta gero iparraldean, kolorerik ilunenak Riga hiriburuan. Estonian duela 25 urte lortu zuten independentzia eta ordurako herritarren 60 edo ziren estoniarrak, Estoniaz egiten zuten, baina beste 40 Sobiet Batasuneko gainontzeko lekuetatik etorritakoak edo haien seme-alabak ziren. Estoniaz ez zuten egiten gehienek, eta nolabait Errusiara bihurtu zen hainbat funtziotarako da hainbat mehatzaritzan, polizian eta beste eremu batzuetan hizkuntza nagusi. Independentzia lortu eta berehala Estoniak hartzen du oso bide Estoniak eta Letoniak ere bai, Lituania gutxiago, ze Lituaniak gehiago ziren eta indartsuago zegoen. Letoniak ere antzeko egoera zeukanez, nolabaiteko politika estatu elebakar bat sortzen dute. Gainontzekoek ez bezala, hau da, Asian eta zauden errepublikek, akaso konstituzioen jartzeute hau da hizkuntza, baina elitek eta oraindik ere Errusiaz egiten dute. Bai Armenian hori baten, baina bat Kazajstanek, Kirgizistanek, Asiako Sobiet Batasuneko errepublikoetan Errusiera oso indartsua da eta gainera prestigioa dukan. Hauek ez, hauek justu kontrakoa, hau da, Errusiera dekretuz atzerriko hizkuntza bihurtzen da, gainera asko herritartasunik gabe gelditzen da, nolabait beraien planteamendua da, independentzia berreskuratu dugu, bigarren mundu gerran independente ginen, beraz, 5 hamarkada hauek okupazio bat izan dira, eta okupazio horren amaieran berreskuratu egin dugu. Eta beraz, herritartasuna lehen zeudenek eta hain ondorengo daukate. Gero etorren direnek, besteak beste herritartasun proba bat egin behar dute eta hizkuntza azterketa bat. Oso kritikatua izan da zenbait neurritan, bai Errusiatik eta Europar Batasuna sartu denetik, Brusela eta Europar Batasunako hainbat erakundetatik ere bai, baina gero egia da, estatu gehienik hartzen dituzte dolako neurriak. Espainiako herritar bihurtzeko atzerritar batek edo Frantziako edo Alemaniako Espainiara zautez bat egin gara dago. Bueno, kontua da, esan dago ez, oso neurri zorrotz eta giak hartu zituztela estatu elebakar bezala funtzionatzeko. Administrazioak Estoniaz bat egingo zuen, klausula txiki bat jarri zuten, beti ere Errusiera aipatu ere egin gabe, beste hizkuntzaren baten egiten zuenak eta administrazioen ziarduenak elkarrekin ados egon ezkero, posible zela harremana beste atzerriko hizkuntza baten egitea. Azkenan, zuk arautu bai dezakezu, estatuko hizkuntza hau izatea, prestazio horrela ingo du, baina biztanleen zazkendi batek beste hizkuntza baten egiten batu, horiek ere egongo dira langabezian, edo zerkako dainu beharko dituzte, edo dena delako eguneroko gauzak harremanak administrazioarekin izan beharko dituzte. Eta horre interesgarria da ikustean nola kudeatu duten, ikerketa batzuk egin dituzten,
25 urte eta gero zer egin duten, da, harreman hori, eta askotan legearen ertzen dago, ze legeak oso albizora zehazten du, historieraz egin behar dela. Eta gainera, ahozko eremuan, bermatzen den hori, eta beti ere kosturik gabe, azken aldian, elementu bat gehiago erantzi da, interneten webguneak ingelesez eta errusieraz egin dira horretzulpen kostua daude estatuak, nolabait errusiaren aldeko kostu bat, diru bat hartu du, ez bakarrik webgune finkoa, baizik eta harremanak eta izateko ere. Labur esan da, honek zer ekarri du, nolabait, hasierako neurri gogor horien ostean, hurrengo belaunaldiak errusiera espaldin bada, errusiera jatorrikoak direla, ahaztuta dauka neurri handi baten, estoniarrek historiaraz egiten dute eta bigarren hizkuntza ingelesa hartu dute oso zabal, gainera munduko herrialde digitaletako da, iaten egiten da internetez eta, orduan, baina era berean, azken aldian, berriz ere errusieranzko joera bat hasi da. Bai, administrazioan aldetik, bai, oso hurbil daukaten merkatu badelako, eta beraz, aset garrantzitsu bat ari da girotzen. Gerozten enpresa gehiagok, batez ere Italinen edo Ipar-Ekialdean ari baldin badira, errusieraz ez dakien estoniar baten kurrikuluma ez dute aintzat hartzen, batez ere jendaurreko lanen egon behar baldin badu. Horrek esan dago buelta osoaren ustean dator. Estonian ez da eskartzen ofizialki inungo estoniera agiririk erakusteko lanen azteko, ez noski estorieraz, estatuak historiaz egiten du, eta elkarrezketak eta giri guztiak historiaz egiten dira. Nolabait, hegemonikoa hori da, eta beste hegemoniko zen hori, minoriaren edo